Kaixo arratsaldeon, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saiora. Agur bat Eusko Ikaskuntza erakundea eta Felipe Retamal esatari honen partez. Gaur emakumeen inguruan hitz egin behar dugu. Gogoan izan emakumearen eguna gainean dugula eta horrexegatik hain zuzen ere emakumea izan nahi dugu hizpide. Bi aditu, Txemi Apaolaza eta Jone Miren Hernandez, EUko bikide segituan izango ditugu gure artean, baina lehenago gure lankidea Forkik gaien murgildu behar gaitu. Hemendik egun batzuetara, nazioarteko emakumeen eguna ospatuko da berriz ere. Urtero bezala, emakumea eta bere arazoak solazaldi, hitzaldi eta edozein debateren zentro izango direlarik. Esanak esan, emakumeenganako bere hizkeriak berean jarraitzen duten neurri batean, lan munduan, gizartean oroar eta baita kasua kasu esparru pribatuan. Arazo eta ikamika hauei guzti emakumeen aurkako indarkeriaren hazkunde krudela gehitu behar diegu, emakumea tamalez bizitza publikoaren protagonista negatiboa bihurtuz. Hala ere bada, naiz eta kontrakoa pentsatu, positiboa izateko arrazoirik zenbait arlotan aurrera pausu garrantzitsuak eman baitira. Emakumearen inguruan mintzatu behar gara beraz gaur. Tira bat gaurkoan gure artean esan bezala bi gonbidatu, bi aditu gai honetan batetik eskuinetik hasita Jone Miren Hernandez, UPV EUko irakaslea da bera, balioen filosofia eta gizarte antropologiaren departamentuan ibilitakoa erabiltzen dena behintzat. Tolosako berdintasunerako teknikaria izan da baita ere. Jone Miren, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Bestetik haren ondoan Txemi Apaolaza, EUko antropologia irakaslea eta genero azterketan ibilitakoa. Txemi, arratsaldeon. Eskerrik asko etortzeagatik. Esan dizuet, grabazio hasi baino lehen dabiziko galdera behar bada potoloa dela, baina hortik hasi beharko gara emakumeen inguruan hitz egiten ari baikara. Zein da emakumeen egoera gaur egun, nahiz eta berbadait laburretan esan behar denboran ibiltzeko? Bueno, hori, igual de galdera oso potoloa. Bueno, nik esango nuke nunbaitik asteagatik, Hombre, gaur egur printzipioz, eta nik ez dakite, azten baldin naiz pentsatzen, zein zan egoera, edo nire amaren egoera, edo nire amonaren egoera, edo horrekin azten baldin naiz pentsatzen, ondo, nik uste dut gaur egungo egoera gurea emakumeona asko betu dala, ez? Hori da, nik uste dut neko agerian dagoena, ez, gaur egun, hori ezin dugu ukatu. Baina, nik uste dut, eta hau da ni pentsatzen dute gehien bat azpimarratzen dana, segurazki egun hauetan ere hau da entzungo deguna, bargi dago gauza askotan aurrera pauso oso garrantzitsuak eman ditugula, eta, hor dakago igual hezkuntza arloa, besteak beste, lan mundua, badaude arlo batzuk nun nik uste dut gauzak dezente hobetu direla azken urte edo hamarkada hauetan, eta nik uste dut orokorrean arlo formaletan, nolabait esateko, ez? Agerian daudenak, nolabait arautu daitezken arloak direnak, hoietan, legen bidez eta beste hainbat ekimen bidez, mugimendu feministaren bidez, ere bai, edo mugimendu feministaren ekimenez, gauzak aldatu direla eta hobetu direla, ez. Baina nik uste gelditzen dela beste, arlo bat, nolabait informalagoa dana, simbolikoagoa dana, nahi badegu, eta sutilagoa dana, segurazki, eta horre ari gea batez ere baloretaz, pentsamoldeaz, halako gauzak igual aipatzen ari naiz, eta horietan ikustu gauzak askoz mantsoagoa ari direla, ez. Eta orduan, tarteka agerian gelditzen dira balore horiek, eta nik uste dut argi ikusten dela arlo horretan gauzak ez direla inbeste aldatu, ez? Jone, konparaketa iteko erreferentzia bezala hartu du bere ama edo bere amonaren egoera, ez? Ni nahi eta beste referentzia bat hartu konparaketa iteko, ez? Da, emakumeen eta gizon arteko diferentzia gaur egun. Orduan, azten bagea aztertzen gizarte duen dimensio desberdina ikusten dugu hondik, egia da asko horretu da, baina hondik diferentzia nabarmena diak, ez? Adibidez, lan munduan
ikusten badeu, lan munduan behiratzen badeu, ikusten dugu, zein kopatzen dute postua, zein ematen duen, zein daukate poterea eta bar, osea, poterea eta autoritateak eta prestigioekin dauen erlazionatuak edo duen postua edo lantokia handik gizonezkoan eskuan dauz, ez? Eta, bueno, salario eta dirusaria beratzen badeu, ikusten dugu baita ere gauza berdin dihoaz, ez? Eta ni baita ere, azin barraten nahi nuke, horrelako dimenziotan aurrerapena eman da, ez? Adibidez, lan munduan ezaten den aurrerapena eman da, ez? Baina lan munduan momentu batien bere bilakaera beharra batzuk bidu, ez? Eta orduan beharra hori entzuteko eman dute leku berdina edo leku emakumei, ez? Baina ez berez voluntade hor zutelako, ez? Beste dimenzio ezaten den adibidez baloreak, ez? Edo prejuizio edo ideologia mailan ni pentsatzen dut ez dela asko aurreratu, ez? Ondikan funtzionatzen du klitze zarrakin, estereotipo zarrakin eta jona, gertatzen dauen, modan dauen politikamente korrekto izatea, jendia emigrazioakin gertatzen da bezala, ez? Politikamente korrekto gauza batzuk oso ondo markatuta doz eta, bueno, jendia nahi du politikamente korrekto saldu eta eskutatzen du bere ideologia, bere estereotipoa, bere prejuizio. Nik esaten du Marta, maila hortan ez dira asko aurreatu. Alegia, barrutik jendea oso ezberdina da, ez da, edo kanpoan ematen duen irudgerekin, alderatuz. Bai, nire zelo bat nator Txemik esandakoarekin, ez. Nik uste dut, bueno, eta berak aipatu duen modua, ez, politikamente korrekto izate horrekin, ematen du, kanpotikan ematen du, hori, nolabait berdintasuna lortu dela, eta denok nik uste dut zaintzen ditugula nahiko ondo formak, Txemik esan duen bezala ez bakarrik gai honekin, orokorrean beste gai askorekin ere bai, baina gai honetan berezekin ikuste dut nahiko nabarmena dela, ez. Zentzu horretan, bueno, diskurtsoak aldatu dira, eta hori ondo dago, bueno, itxura zaintzarena, ondo dago, baina ez da nahikoa, ez. Eta askotan ere inkluso mingarria izan daiteke, ez, ikusten duzu, bueno, orain formak zaintzen direla, baina jarraitzen dugu, berdin. Eta nik uste dut azkenean hori oso ondo gelditzen dela isladatuta belaunaldi berrietan, ez? Beraiek, eta bueno, nire tokatu zait, beraiekin egotea, eta, bueno, ikerketa batzu zirela eta gai hauetaz hitz egitea, eta oso ondo dakite, zein dan diskursoa eta zer esan behar duten, ez? Orduan, hori, hola, esaten dute oso argi dakatela ez dagoela desberdintasunik, ez dagoela diskriminaziorik, eta bat, baina gero, bueno, azten zarenean, beraiekin lanean, elkarrizketetan, eta azten zarenean pizka bat arakatzen eta ikusten horren azpian zer dagoen, topo egiten dugun errealitate horrekin, ez? Txemik esandakoa, ideologiaren mailarekin nolabait edo balorekin, eta, bueno, benetan ikusten duzu, oraindik lan asko dagoela. Hezkuntza da arazo oraindik ere, ez da? Nik uste du baiet. Bai, osea, adibidez, lan banaketa munduan errejatzen den baita ere hezkuntza munduan zenbaten den, ez? Adibidez, gure fakultatean daude lau lizentziatura, bi ziklo osoakoa eta beste bigarrengo zikloa, bat da hezkuntzarekin erlazionatua, eta ikusten da emakumea dia, bueno, egungo 80 edo 80 bai, ez? Horren ikusten duzu lan banaketa hori hezkuntzatik hasten den, ez? Horrekan horro klitxe oso mugatua doz, ez? Osea, holako zainketakin eta hezkuntzakin eta holako gaiakin da relazionatua profesioa handik gero eta gehiago ikusten duzu emakume zartzen den, ez? Eta gero beste karrera, beste lizentziatura, adibidez ingenieritza eta bar ikusten duzu. Adibidez ingenieritza egin gertatu zen gure unibertsitatean, ez? Oso interesgarria da ikusteko nola edo noaino aldatu dian gauzak, ez? Zegoen proposamen bat izen aldetzeko eskolana, ez? Eskola de ingenieria jartzeko, pixia bat generok neutros adierazteko eta hori, eta bueno, hango ikasle eta hango juntan kontran egon zan, eta guen jarraiten du izen berakide, Escuela de Ingenieros. Osea, pixia bat adierazgarria da zenolako mobitzen den, zenolako kontra ezanean mobitzen gian, ez? Horrelako kontu txikietan ez da behar badan antzematen dan nolako den gizartearen osotasuna. Bai, nik uste du baiet, ez. Lehen komentatzen genuna, ez.
eskaparatean, bueno, gauzak modu polit batean ikusten dira nolabait, eta baina, bueno, egunerokotasunean, nik uste dut hor benetan ikusten da praktikan gertatzen ari dana, ez? Eta, hori, bai unibertsitatean, bai lamunduan, eta gero noski, bakoitzaren etxean, ez? Hortikan azten dian ikuste dut arazoak edo tensioak. Nolako da euskal gizartea emakumeari dagokionez? Ni pensatzen dut ingurukoekin konparatuz iaia berdina, ez? Ni ez dut horla diferentzia nabarmena ikusten zezako izot gu eta castellanoekin edo katalanekin. Ni pensatzen dut horla diferentzia handi. Ez dago igual gauza batzuetan horla kultura tradizioekin erlazionatu da doenekin, bai. Baina hor zehar ibiltzen dien patriarkado, edo matriarkadoari buruzko mitoak eta azken finean mito da, ez. Bai, momentu batzutan, emakume bakarri baldin badu, erabakilea hartu behar du, baina erabakilea funtsezkoa denean, guardekigun horren behar den, ez. Ni askotan ikaslekin hitz egiten jatzen dio eta adibidez dira, ez. Mueble esaten duen dendak eta imobileria eta hori, lagun bat anatxaldian irik jaten zergatik. Gizonezko joateko eta gizena erik jartzeko, ez. Nile beretan tiro ez dago, baina geno badakigu noaino don bateren bakoitzaren poterea erabakitzeko eta ez. Hori oraindik ere mantentzen da gaur egun. Barkatu? Gaur egun ere oraindik mantentzen da bizitzeko modu hori nolabait esateagatik. Ni pentsatzen den azten dela, antropologian esaten du lineaje matrilineala, ez. Zaten dut erentzilea edo organizazioak edo talde osaketa egiten den aman aldetik. Baina horre bai, aman aldetik do osatuta taldea, baina podere dutenak edo erabakitzen duen zer egin da osabak. Ni adibidez, linaje material batian, ni hongo naiz nire amaren materiala, baina ez da nire aman agintzen duna. Baizik izango da nire amaren anaia, zarrena. Orduan esaten du hor, nazten da, ez, eta propos nazten da, ez da kasualidadea hola sortia, ez. Eta garai batian nola ja garbi gehiatu zen, zala matriarkado izan, hain esaten zuen matriarkalismo, eta matriarkalismo da holako filosofia, holako espiritu bat, nun ez dugu esaten emakume potere okiuna, baina bai kontu nekidula gure gizarteen osatzerakoan, eta gure poterea banatzerakoan, emakume leku berezi batuko behar dula, orduan ez gira izan hain matxista destetabitan bezala, orduan azte barrazte bat, esaten zana doia gaztelera zarri horre bulto nazia pescador, ez alako bada, ez? Zan gero eta nazkatuta, naztuta azte bazotauza, gero eta zaila baga, baitara gero kontaiteko eta ez. Miren? Ni ados nago, temi esaten dunarekin, ez? Nik uste dut hor, sortu dala nolabait mito bat, nolabaiteko interesa zegoelako, edo ez dakit, eta, gaur egun ere, oain ikaslekin, eta beti ateratzen da gaia, ez? Eta ematen du beraiek ere nahiko barneratuta daukatela, orduan kuriosoa da, nolabait gustora gaudela mito horrekin, gustatzen zaigu, baita ere da pixka bate egiten gaitulako igual desberdinak, edo hori uste dugu, eta orduan gustora gaude, baina nik uste dut gaur eguneko frogatuta daudela, eta hori mito dela, eta ez dagoela oinarri finkorik hori baieztatzeko, ez. Batzuek esaten dute zentzu honetan emakumeek beraiek errua daukatela. Emakumea eta hezkuntza lotzen da, eta hortik ez dakitzarako etxean neskak sukaldea jasotzea eta motila tira, telebista ikustera jotea, edo delakoa, ez dakita oso duten zuek pentsakera horrekin. Nire pentsatzen dut azken finean hori trampa bat da, ez. Ideologikoki montatuta trampa bat, ez. Osea, poteren erlazioak edo poteren erlazioati sortzen den egoeran errudun izatia justo azpian dona, pentsatzen dut moralki ere edo etikoki disparate bat da, ez. Azken finean edo esaten da bezala, gezkeken deno gea responsablea bai, baina maila desberdinetan. Ez da, responsablea maila ez da berdina, botere dutena eta azpian dutenak, ez. Azken finean, botere dutena diala jarri behar zuen bitarteat eta hori gauza horrean bateko, ez. Orduan ezateak, emakume dia
arduradun eta responsablea eta kulpa lehen nola ametan, nire zuzen dut, kezurra, maila batian, eta beste alde batetik politikoki ez dakit. Nola ez dakit nola zuen, baina pentsatzen dut kezurra baina gehiago da potere erabiltzeko modu bat eta benetan onartzina. Nik uste dut azkenean, eta pizka bat zemik esan dagoen ildotik ez. Halako gauzak entzuten dira, hori eta beste asko antzekoak ez. Eta azkenean dira, ez dakit, arreta jartzea gauza txikietan ez, eta ez izatea ikuspegi globala ez, nolabait gauza horiek interpretatzeko ez. Halako gauza gertatzen direnean, eta azkenean esaten nahi, behin eta berri igual entzun izan dugu, ez, azkenean emakumen, nolabait esateko emakumen erantzuna dela kasu askotan, bere umen heziketa prozesua nolabait esateko, eta orduan zergatik ez erakutsi beste modu batzuk, edo, klaro, hori izatea erreza da, ez? Baina ikusi behar da nolabait zer gertatzen dira edo ikusi behar dira gauzak globaltasun batetik. Ikusi behar dugu edo konturatu behar dira sistema batean gaudela, ez? Eta pizka bat hori da nik uste etxemik ere esaten duena, ez? Azkenean sistema batean gaudela eta jakin behar dugu momentu guztietan pizka bat zeren arabera dago montatuta sistema hori eta sistema horretan benetan zein daka agintea edo poterea, ez? Eta orduan hori da nik uste dute ikusi behar degula, ez? Eta gero, halako gauza gertatzen dira noski, baina bere azalpena dago justu hori, igual ikuspegi horretan, ez? Ikuspegi orokor batean, ez? Ez ki adibidez, alarren inguruan dauen debatea, ez? Berretik hori da. Irungo eta Hondarribikoa, ez? Jende asko esaten du, baina ez ikusten emakume bera daude, emakume partearen kontra, ez? Eta hori esaten du, horkin zen naiz ez ezan. Emakume da gizarten partaide bestia bezala eta genero erlazioa bera ikutzen dute bestia bezala. Ikusi behar dezula da, kasu hortan, zezu berekoa dira emakume bat eta bestea, baina genero planteamentu da ziro desberdina dela. Orduan benazketa bada, ez? Orain bapatean pasatu gea beti genero pastu gea zezuz, eta ni pentsatzen da jarraitu behar dugu ikusten diferentzia zenzu eta genero non kokatzen den, ez? Orduan esaten den emakume batzuk baitare alde daude, edo kontra daude emakume parte hartzea, hori erabiltzea, olako autoridadeo argumento bezala, ni pentsatzen trampa bai dela, ez? Baina egia da jendea ez abitzen dela kasu horretan, alardearen kasuan, ikusten hori dira normalean telebistan edo egunkarietan, aurreko eguneko irudiak edo egun bereko irudiak non ikusten ditugun emakumeak beste emakume batzuen kontra, eta jendea berbada hori da, ez nahastuko da, baina hortik jendea ateratzea zaila da, aurreko kasuarekin bezala, ez? Bai, hori, azkenean kostatzen zaigulako interpretatzea zein dan pizka bat egoera, eta ez da erraiza, nik ere ulertzen dut, gainera, kontutan hartu behar dugu, gehienetan komunikabideen bitartez zabaltzen diren mezuak, direla mezu simpleak, ez dutela erresten bat ere, hausnarketa bat, edo ez dakiz, edo ikustea pizka bat hori planteatzen ari ginen, pizka bat ikustea orokortasuna, eta saiatzea ulertzen, zertaz ari gea benetan, ez? Eta orduan, hori nik uste dute komentatutakoa, argi uki behar dugu azkenean denok, bai emakume, bai gizon gaudela gizarte batean, momentu guztietan ikasten ari gea, jasotzen ari gea mezuak, eta mezu horiek ere, berdin emakume edo berdin gizon izan, barneratzen ditugula, ez? Mezuak berdintasunaren kontra juten direnak ere, orduan, zaila da, nik uste dut, egotea momentu ero argi eta esatea, hemen ze gertatzen ari da, ez? Genetan hori jasotzen ditugu mezu horiek, barneratzen ditugu, mezuak, irudiak, eta nik uste dute gizarte honetan hori gertatzen ari da, behin eta berriro, ez? Orduan bai, eta nik uste normala dela, ez? Alako kontraesanak eta, topatzea, ez? Baina gertatzen dena baitare da emakumei buruz egiten den diskursoa, beste edozein diskurso bezala potereko diskurso bat da.
diskurso ez da aiten gauza nola den esplikatzeko edo gauza nola den arritzeko, baizi zure imagina, zure irudia, zure iritzia inpozatzeko. Eta hemen garbi eta garrito. Ez, Mallorca nola erabiltzen den, esan diguna, ez emakume ere bai, karo, emakume daute hor, goera hola delako, eta, bueno, ez egu bat ere launtzen, jakitzeko, egoera nola don, eta posible dela beste goera bat sortzea, eta bar, ez. Lehen Txemi lan mundua aipatu duzu, lan munduan ere aurrera pauso batzuk eman dira azken urteotan, batzuk lege batzuetatik eratorriak, beste batzuk berez sortuak, baina badirudi, lehendabizikoaren kasuan, legez ez bada emakumeek zaila dutela, ez da, lan postu batzuei eusteko eta irizteko beste kasu batzuetan. Bueno, lan munduaren ere oso lan komplejoa da. Ni beti aipatzen dugunean lan munduan ni beldurra ematen zen, ikusten dut dimentsio asko daudela, eta zaila dela, baina, bueno, ni beti esaten dut gauza bat, eta nik uste Txemik ere lehen aipatu duela, ez, lan munduarena, bai, gaur egun lan munduan gaude, emakumeok, segurazki, bueno, interesa dagoelako, bueno, behar zan jendea, eta hor gaude, eta kontutan hartu behar dugu ere, nik uste beste momentu batzutan berdina gertatu dela. Gerra garaian, gerrak egon direnean, eta gizonak jun izan direnean, ez dakit, hori, frentera ez dakin ora, eta ez naiz ari hemengoari buruz, baizik orokorrean mundu mailan edo. Bueno, orduan behar zan jendea eta emakumeak eta umeak, kasu askotan, jun dira lantegitara eta sartu dira lan munduan. Gero, bueltatu izan direneak gizonak, emakumeak kanpora jun dira, nolabait, bueltatu dira etxera. Orduan, alako mugimenduak egon dira asko, historian zehar, ez? Eta gaur egun, eta nolabait, beti izaten da, ezkegoen emakumea lanean, beti egon dira lanean, Orduan, gertatzen dena da, bai, orain, bizigea, bolada nolabait berri bat, nun berriro emakumeak bueltatu gea, hombre, argi dago ere eragina daukala, hezkuntza, ez? Argi dago, nolabait belaunaldi berriak egon garela formatzen, egon gea unibertsitatean, ari gea unibertsitatean, eta, klaro, nolabait daukazu ere, alako perspektiba bat, ez? Ni ari naiz formatzen, eta, urrengo pausua da, lana bilatzea eta lan munduan txertatzea, ez? Orduan, bai, ari gea, gero Txemik esan duen bezala, hor gaude, baina desberdintasunak oraindik oso nabarmenak dira, zeintzu guztietan, ikusi behar da nun ari gea lanean, hau da, ze arloan, ze kondiziotan, ze lan baldintzakin, ze soldadakin, hori da, ze ardura mailakin, gaude, bai, hor gaude, eta nik uste dute hor erronka handia dagoela, gauza nik uste dut edo espero dut aldatuko direla, baina presio handiarekin. Presio handiarekin, zen nik ikusten dut hori, aurrera pausak eman direla, baina nik uste dut nahiko mantzo, zen, ja belaunaldi berriak oso formatuta daude, eta ikusi behar da hemenik aurrera berze gertatzen da. Zen gaur egun, unibertsitatean, okenez baldin badago, gehiengoa, hola, kopuru absolutuetan emakumea dira, ez? Ikasleen artean, ez? Orduan ikusi beharko da, ze gertatzen da, ez? Etorkizunari begira. Enpresa bateko emakume batek esan zuen behin, emakumeek gainera horrez gain, badirudi egunero demostratu behar dutela, kargu hori hartzeko gai direla, da gai zirela, kasua kasu. Bai, nik uste dut, egoera aldatzen da zerbait arlo batetik bestera, baina bai, eta batez ere ja ardura bat hartzen dezunean hori argi dago. Bai, nolabait emakume izateagatik oraindik ematen du daramazula atzetikan motxila bat, ez dakit zenbat harrikin, ez? Eta orduan jun behar dezu, hori ez, motxila horrekin eta denbora guztian frogatzen, dakizula gauzak ondo egiten, hori lanean zaudela benetan gustatzen zaizulako edo nahi dezulako edo ez dakit, bai, hor trabazko daude oraindik, trabazko eta hori beti jo behar dezu aurre iritzi horien kontra, ez, eta oraindik asko daude, asko dira. Ez baila batean, ni pentsatzen dut, bai, egia eta emakumeek erota gehiago implikatuta edo sartuta lanian eta mundu laboraletan ez. Baina ni pentsatzen dut lan banaketan eta
aldaketazko. Zazu baten batzea fabrika edo enpresaz, eta zen nolako produzio dazkat, eta ze sektore pentsatu, eta ikusten ez dola diferentzia hondik. Adibidez unibertsitatea, unibertsitatea enoen dut banatuta zer titulazioa dia emakumeentzat eta hor da emakume pila bat eta bat izango dizut enfermeriak edo pedagogiakin relazionatu da filologia eta bat ez. Eta beste maila batian ikusten duzu jarraitzen dula lizentziatura batzuk edo ikasketa batzuk oso maskulino izaten adibidez ekonomikaz edo adibidez ingenieritza eta bat. Nik uste dut oso, adibide nahiko niretzako argia da lanbide eskoletan gertatzen ari dana. Eta ni gutxi ezagutzen dute realidad hori, baina tokatu zaite, Tolosan egola tokatu zaite ezagutzea. Eta hor benetan datoak dira oso argiak eta oso harrigarriak, ez? Porcentaia bajua dira, ez da? Oso bajuak. Eta gainera nik uste dute, inkluso enpresaren aldetikan kezka dago, zen badakite datozen urtetan jendea darko dutela, eta ez dakite nundik atera. Eta ari dia saiatzen, eta egiten ari dira kanpainak, eta, gauza atzo batzuk, nolabait bultzatzeko interesa emakumeengan eta ez dute bat ere erantzunik jasotzen. Eta benetan portzentaia dira oso txikiak. Eta, toki batzutan, ebarlo batzutan emakumeak badaude, baina ezke beste arlo batzutan, ez dago inor. Eta gero beraiek badakite ere, claro, eta hori da pizka bat komentatzen genuna, ez? Konplexotasun hori, ez? Badakite, eta nik uste neskak ere horretan, ez direla bat ere tontoak, claro, depende ze egiten duzu, ze arlo hartzen duzu lanbide hezkuntzan, badakizu gero ez duzula lanik izango, zen enpresariak ez dute nahi, emakumeri kontratatzea, depende ze arloan edo ze espezializazioan nola bitezateko edo ze sektoretan, ez. Orduan, claro, hor dago la peskariak ez emuelderako la. Zen, nik egiten dute modulo bat, ez dakit, de metal edo ez dakit zeri buruz, baina gero, ez badela topatzen, edo ez balin badak aldana, eta hori nik uste dut nahiko argi daketela beraiek, enpresariek nahi ez dutelako, orduan zertarako. Orduan, hori hor dago, eta benetan nik uste dut arlo horretan oso ondo isladatzen dela zein dan egoera. Eta zein dan txemik esan zuen bezala banaketa ez, gaur egun. Gaur egun dela ere, badirudi parekietasuna ez, edo parekotasuna dela hitz gakoa lan munduari dagokionez. Zuek ados, zaudete modelo honekin? Zer esan nahi duzu zehazki? Kuotan modeloan nolabait esateko bultzatzea, parekotasuna, nolabait bultzatzea, ez? Bai, hori da. Hombre. Horrek kontra ekarri dezake, ez da? Bai, nahiko gai ez da garria da. Hombre, toki batzutan, ezakito zeritzi pertsonala da, toki batzutan, nik uste dut igual beharrezkoa dela. Batzutan ikusten duzu, hau nola bai bultzatu behar da, hau mugitu behar da. Orduan hori, toki batzutan, momentu batzutan, izan daiteke palanka moduko bat gauzak aldatzen hasteko. Baina, orokorrean, nik uste toki batzutan eman dula bere maitza. Baina, ez dakit, orokorrean hitz egiteko, da nahiko gai komplejoa. Baina, batzutan nik uste dut palanka bat izan daitekela. Ezke bestela, ez dira mugimendurik ematen. Ni pentsatzen dut orokorrian hitz egin da ondo etorrizatio. Emakume egoera bultzada emateko bai. Gero ja pentsatzen dut hemendik aurrera ikutze behar da sektore desberdinetan eta kontestu, testuinguru desberdinetan taktika desberdina osatzea. Ez dutela balio ja bat denantzat eta hori. Bestetan egiten dugu ez. Zehaztu ondo, testuinguru honetan, zenolako politikoen behar duen, eta bar, ez. Eta orduan, hor sartzen dugu dirua, sartzen dugu denbora, eta bar, ez. Nik pentsatzen emakumeen gora ere bai, nahi behar du aurreratu, eta nahi aurrera joan, nik pentsatzen dut, eta zigar dugu ja, fino, gauzaiten, ez. Gehiago zehazten, eta, egiten. Tamalez, beharrez, da, ez da, edo behartuta, beto esan da. Bai, hori da. Nik esaten nuna, ez, batzutan hori egin behar da, diseinatu behar da alako estrategia bat, nolabait gauza mugitzeko, ez gauza astintzeko, bestela ematen du, inerziaz, gauzak ez direla aldatzen, ez, eta nik ustut, justifikatuta dagoela. Bai, gero ikusi behar da, zenik esaten duen bezala, ja epe luze batera edo, ez, igual hori ez da, baina momentuz, eta gauzak igual aldatzen ez dien bitartean, igual alako neurriak hartu behar dira, hainbat tokitan bai. Horrein dela gutxi bilgune feministak horrelako adierazten bat egin zen, elkarrizketa batean,
ia dena eginda dagoenaren sentsazio bat zabaldu da gizartean eta horrek asko zailtzen du jendea benetan kontzientziaraztea. Emakumeaz ari ziren eta ez lanaren inguruan bakarrik baizik eta gizartearen arlo guztietan. Lehen antzeko gauza bat aipatu dugu, ezta? Bai, hori da, ni leheno komentatu dudana, ez. Nola maila formal batean nola baite aurrera pausu batzuk eman diren, eta nik uste aurrera pausu horiek balio izan dutela hori, sortzeko halako irudi bat, hori aurreratu direla gauzak, eta bueno, bidean gaudela, eta bai, sortu da halako nik uste dut diskurso optimista, nola baita izateko, denok sinistu ditugu gauza batzuk, eta bueno, eta errealidadean ikusten dira gauza batzuk, bueno, aldatu direla, baina nik uste dut komentatu duguna, ez. Badago beste arlo bat, segurazki hori bueno, pizkat azpian gelditu dana, eta hori, bueno, horretan oso nik uste mugimendu gutxi eman direla, ez. Eta hortan bai, badago lana. Mugimendu feministak ere hor garrantzia dute, ezta? Noski. Zaten da, bueno, beste edozin errebindikazio aurre emateko bezala, ez? Adibidez, guain errausketa dela ez dela, hor da bien mugimendu bat, hain dela, bueno, jendea konziliatzen, parte hartzen, manifaia antolatzen, eta bar, ez? Hori bezatzen dut, olako errebindikazio aurre emateko, nahi eta nahi ez berdezu atzian talde bat, indartzeko, bere taktika edo estrategia prestatzeko, ez? Eta ni pentsatzen du maila hortan, movimiento feminista lanan handi jaindula eta ezkerteko gaine. Bere desberdintasunan hartuta eta bar, baina bueno, ja beren artean moldatuko dira eta beren artean arituko dute diferentzia noa dio joan, eta zenolako kautiten diogolako movimendu bati, baina beste gauza bat. Horre ez dago kohesioa, ez da horre badirudi emakumeen arteko ezberdintasun batzuk sortu direla edo egon badaudela. Bai, beti egongo dira, bueno, egon dira eta beti egongo dira, segurazki ez, baina, bueno, nik uste hori gertatu dela ere, ez dakit mugimendu guztietan, baina segurazki ia guztietan, ez gertatzen dira nik uste batzutan justu igual pike horiek edo zea horiek nabarmentzen direla justu mugimendu feministei buruz hitz egiten dugunean, ez, eta ez beste batzuei buruz, ematen du, bai, nik impresio hori dakat, ez, azkenean, bueno, ez ditut ezagutzen ara mugimendu asko barrutik, ez. Baina, bueno, nik ezagutze ditudanak, nahiko antzekoa dira, ez. Baina bai, nik uste dut hori igual erronka da, bueno, belaunaldi berriak, ez, komentatzen genuna, ez, nik uste hortan batzutan optimista naiz, beste batzutan beste, ez dakit egunaren arabera, baina ikusten da hori, ez, gazteen artean, bueno, kostatzen dala, ez, pizka bat, kentzea maskara hori edo, ez, ematen duna dena oso polita da eta dena lortu dugu dena eta kostatzen da, ez, orduan nik uste dut erronka hori dala, ez. Baina dudarik gabe, orain arte lortutakoa, mugimendu feministaren esker izan da, nik uste dut beste agente batzuk egon direla, baina horiek izan dira protagonista, bai hemen, bai izan mundu mailan. Eta jarraituko du izaten protagonista, beste agente batzuekin batera noski, baina bai, beharrezkoa. Egia da, behar bada feministen artean, normalean, esan duzun moduan, ezberdintasun horiek markatzen edo nabaritzen direla, eta aldiz beste, mugimenduekin ez da hor ere esango eratxe izan daiteke? Bai, seguru, bai. Emakume bakarra edo bilatzen delako, edo... Bai, bueno, nik uste, eta orain ez dakit, ez dakit buruan dakatez, igual orain dela, ez dakit 15 urte doni askoz gazteago nintzela, eta zeuden debate batzuk telebistan, eta nik uste dut zegoela alako interesa, ez dakit, zagartzeko feministak loka modukoak edo, ez dakit, ez dakit, orain menoi dakatez, eztabaida batzuk telebistan, eta nik uste dut nola baitere horre, zen, bueno, gero, mugimendu feministaren barruan, eta mugimendu guztien bezala, denetatik dago, ez. Baina bai, nik uste dut nola baita, interesa egon dela, ez. Irudikatzeko feminista, ez dakit nola, ez, baina, bai. Iskanbilarekin edo lotzeko, bai, eta, horre estereotipo asko. Hoi, estrategia zarrata, ez? Beti edozein gizarte mugimendua desprestigiatzeko, bere baloreak entzeko, edo zobratzeko edo izan ez opira. Jo, behen artean ez dira konpontzen ze kristen gotea baik, ez? Jenden aurrian, ez? Den pentsatzen dut, hoi baitare, gauza bilatu da gauzak, ez?
Zan ere gut desprestigiatu mugimendu bat, gizarteko talde bat, azten geha, ez? Ez zaten, behen artean ez dira moldatzen, zingote hau bestean gatik, eta ez. Ni pensatzen da baita ere, olako desprestigio bilatzen duen estrategia horren zartuta dola, ez? Berez, aberatsa da, ez? Zen talde bat iritsia desberdinekin kapaza baldin badia behen artean eztabaidatzeko eta bar, azken finala ez da ez? Hortik azortzen da alzagarria, ez? Ez dia, ez dut arri kuadrilla bat atzian joaten zen, bai, ez ezaten dut, aberatgarria dela, ez? Justo kontrakoa, ez? Eta nik uste dut ikusi behar dugu perspektibarekin, ez? Eta nik uste dut mugimendu feministaren aldetik izan diren lorpenak, begiratzen baldin badegu hor ikuspegi orokor batekin mundu mailan ez ari ez bakarrik hemen, eta historian zehar, nik uste dut ez dela hola kasualidadea izan, ez? Edo ez da izan txoro talde baten lorpena, ez? Baizik, horre nabaritzen da, horre egondala mugimendu sendo bat, eta, lan egin duena, asko, ez? Emakumearen inguruan hitz egiten denean, normalean emakumeak biltzen dira. Ni harritu naiz gaur, gizonezko bat dugulako gure artean, baina normalean, telebistan, irratietan, ez dakit egunkarietan sortzen diren solasaldietan ere, emakumeak baino ez dira biltzen. Horrek behar irudikatzen du, ez da, emakumeak edo emakumearen lorpenak emakumeak lortutakoa direla, ez da? Hombre, bai, eta nagusiki, hola izan da, nik uste dut baietz, baina hortan nik uste dut aldaketa dator, edo aldaketa egon da azkenengo urtetan, ez? Eta nik uste dut gero eta argiago ikusten dela, eta bada garaia nik uste dut, klaro. Zerbait lortzen baldin bada, hemendik aurrera, edo honetan gaude, ez? Gizonak inplikatu behar direla. Hori horrela da. Azkenean, emakumeen arazoa, eta orain arte horrela saldu izan da, gizarte oso baten arazoa dela. Eta nik uste dut hori ez badegula ulertzen, orduan bai ez degula aurrera egingo. Da gizarte oso baten arazoa. Eta esan nahi dut hitz egiten ari gara berdintasunaz, eta gauza askotaz, ez? Eta nik uste dut denon kezka izan barko litzakela. Ez bakarrik gurea, gurea emakume bezala, baizik denona. Ez baina batian da, genero erlazio esaten dugu, ez? Orduan, ez dakit, erlazio baldin badu bi parte gauz, ez? Orduan, ni pentsatzen dut, bi parte hori dala, alde batetik emakume eta bestetik gizonez, ez? Orduan, pentsate behar du, benon artean, dena afetuta gaudela maila hartan, ez? Eta gero, gauza kurioso gertatzen da, olako lei de genero inguruan, eta osatu duten eta barez. Adibidez, unibertsitatean handik ez dute martxan jarri, ez? Asmoa dute, pixka bat egokitu eta zeurazkia datorren urtean jarrikote. Baina gure fakultatean adibidez, oin dala gutxioki genuen hauteskundeak, ez? Bai juntarako, bai klostorako eta ez. Eta gertatzen zana, listak, inon, ez nula betetzen lehe genero. Baina, batzutan gertatzen zen emakume pila zela lista batian, eta bestetan gertatzen zen gizonezko pila baten zen, ez? Orduan, lei de genero dala ez, lei de genero adierazten duna da, erdi izan dezala, edo 60-40 ez daken nola, ez? Parekotasun bat, ez? Orduan, ikusten duzu, segun ze sektoretan emakume dian, maioria dutenak, eta bere presentzia nabaria dela, eta bestea, ez? Orduan, esaten da, bai. Ikusi behar dela, bi alde daudela, eta bi alde horrekin kontunako. Ikusi behar dugu, zaurre emateko, ezin alde batetik, alde bat konponu eta besteak, ez azien zinean erlazio baldin bada, aurre ematea suposatzen du bila parekatu, edo bian arteko oreka bilatu, edo ez dakit, baina kontunek behar du bi aldea, ez bakarra. Parekotasunaz hitz egin dugu, konziliazioaz ere hitz egiten da askotan gaur egun. Bai, eta segurazki hori, beste erronka bat, ez? Zen, gaur egun, hori, lan mundua hitz egiten dugu, hezkuntza arloaz hitz egiten dugu, baina, nik uste dute txetikan hasten dira gauza asko, ez? Gauza asko, eta bai, nik uste dut oso gai potoloa daukagu eskutartean. Eta, hor ikusten da ere, ze beharrezkoa dan, etxenik esaten duen bezala, kontutan hartzea bi alde daudela horrez. Eta
ba hori etxe batean, familia batean, ba pertsona daude, eta hori da ikusi behar dana, ez? Eta ardura batzu daude, zainketa lan bat dago, eta, bueno, orain arte gauza asko gelditu dira emakumeen eskutan, baina bueno, nik uste dut hori ezin dela horrela planteatu, ez? Eta oraindik nik uste dut gauzak hori gutxi aldatu direla, ari dira aldatzen gehien bat nik uste dut egoerengatik behartuta, eta horre ba lana dago nik uste dut ez dakite kontzientziazio lana, ez dakite, baina bueno, argi dago horre banaketa egon behar dela. Banaketa, ez dakit konziliazio hitza erabili edo ez, baina bueno, horre gertatzen da, claro, dala nolabait azkenean da bakoitzaren etxea, eta da arlo bat, bueno, nahiko zaila pixka bat horretan eskua sartzeko, ez, nolabait esateko. Arlo pribatua da, ez da, azken finean. Bai, baina hortik hande datoz, gaur egun nik uste dute, egunerokotasunean, ez dakita tensio handienak, baina iaia handienak seguru bai. Zen, claro, azten gea, bueno, bikote batean demagun, bikote tipiko bat, biak lanean, eta horre azten dira tensioak, ez. Lana banatzeko, antolaketa horre eramateko, eta egunerokotasunean ikusten hortikan sortzen direla tensioak, eta horre nabaritzen da zein da gaur egun berdintasunaren maila, nolabait edo. Eta abiazgarria da baita ere esatea behar bada, konziliazioa bezalako gaia emakumeen inguruan hitz egiten dugunean sortzen dela, ez da, normalean, ez alderantziz. Hori da. Gizonezkoen agendan badirudi ez dagoela, ez da, edo ez dela behintzat hitza normalean agertzen. Ezke gauza nola bain ikusita, baina hartan beharra emakumezkoa dira, ez. Beha bilatu behar dute bere goera hobetzea, ordu noin izango da, taktika edo estrategia bat, ez. Gizonezkoa askoz lasaio daude, askoz komodagoa, eta azken finean, asko pentsatuko te, hau ez dakit, gure interesan alkan joa, bueno, gutxinez, beha horre ematen dute, onartuko, baina... Ni pentsatzen ez mugituko. Ez, bazpanera. Nion donamen, gertatzen den ikusiko. Nik uste dut hori, gauzak aldatzen ari dila, baina pizka bat, bueno... Poliki eta oso, bueno, azkenean behartuta. Bueno, baina ezago beste remediorik. Baina historian zehar eta beti aldaketa behartuta eman dena, ez azken finean gaizki daunak, dia aldaketa alde daudenak eta beha jartzen dute indarra, eta beha jartzen dute lanabeza, eta beha jartzen dute bitarteak hori aurre emateko, zaten da beti gertatzen da. Bai. Hola gertatu da, eta... Emakumezkoen gaiak gaur egun nolabait ilundu dira bortizkari kasuengatik, ez da, badirudi emakumea egunero, ez dakit, aurrean dugula, baina kontu honengatik. Ez dakit honek aurreko guztien kontra egiten duen, edo behintzat aurrera pauso guztiak baretuko dituen, ez da, soluzio batzuk bilatzen diren bitartean. Hombre, azkenean gai ere oso komplejua da, baina ni pertsonalki, nik ikusten eta azkenean errealidadearen isla bezala, ez. Hau da, ezin dugu nolabait bereiztu kasu hauek, eta, bueno, ze gertatzen nahian orokorrean berdintasunen gaiaren inguruan, nolabait esateagatik ez, emakumeen egoeraren inguruan. Niretzako da, bueno, reflejo bat, besterik gabe, ez. Eta orduan, klar, da nahiko erreflejoa oso latza, oso krudela benetan, baina, bueno, azten baldin bage harakatzen, eta ikusten zer dago horren atzean, kasu gehienetan, edo askotan, topatuko dugu, orain arte, deskribatu dugun egoera, ez. Orduan, bueno, azkenean da hori, beste irudi bat, errealidade horrena, ez. Irudi, hori, oso latza. Bortizkeri hitza erabiltzen zen, bilgune feministak nahiago du indarkeria erabiltzea behar bada, zuk esan duzuna hobeto islatzen duelako, ez da ondoan dagoen zeo zer, kasunatan estremora behar bada, eraman da. Bai, horrela da, uste du baiet. Bueno, ni gai horren inguruan,
gauza bada, bueno, ze neurrik hartzen dira, pixka bat horri aurre egiteko, ez neurri praktikoak nolabait esateagatik, ez? Eta horretan nik uste, bueno, erakunde publiko desberdinak eta publikoa ez direna, bueno, ari dira lanean, ez? Pixka gai honen inguruan. Eta badaude gauza batzuk egin daitezkenak, pixka bat hori ikuspuntu praktiko batetik, eta hor dago legea, eta hor daude, mila, bueno, rekurso, zerbitzu, eta ez? Hori da arlo bat, hori bizkat horri aurre egiteko, hori ikuspuntu praktiko edo aplikatu batekin nolabait. Eta gero dago beste arloa dela, oin komentatu izan duguna, ez? Ikustea, bueno, azkenean horren atzean zer dago, indarkeri horren atzean zer dago, eta guazen bizkat horri aurre egitea. Eta berriro topatzen dugu, hori, genero sistemarekin, ezberdintasunarekin, eta orduan, bueno, horretan beste arlo batzuekin gertatzen den bezala, lan asko dago, sensibilizazio lana, baina baita ere, kurritzen zaigun guztia, gutxi da. Orduan zentzu horretan nik ez dut ikusten adibidez gai hori, bueno, zerbait berezia bezala. Nik uste bai egin behar direla gauza nolabait aplikatu batzuk eta praktiko batzuk, eta egitasmoak edo behar dana jarri, baina gero beste alde ikusten dut, bueno, badala hori, azkenean sistema honen beste adibide bat, eta bueno, jarraitu behar da beste arlo batzuekin bezala, gauza desberdinak egiten, ez? Plantamendu desberdinekin, eta bueno, saiakerak. Hori pentsatzen da, ez dakit, gehiago aztertu behar da gauzak, ez. Adibidez, Durkenek idatzi zuen libro bat suizidio buruz, ez. Torrun behar esaten zuen suizidio, itzaiten du, hitza hori abiltzen dugu, azken finean, adierazteko bat bere burua akatu dulata, ez. Eta esaten zuen hori ez zala importantena. Importantena zan jakitzea zugatik nuei, ez. Horren pentsatzen da, violentzia genera ditzen dara, pentsatzen da gehiago aztertu behar da, ez? Eta laniko ezan, hola gertatu da, eta berrez gertatuko den, eta ez dakitzen gertatu den, baizik bere komplexatu izan hortan ikustia zegatik gertatu den, ez? Segurazki arrazoi ziro desberdina denga, edo arrazoi desberdina dengo batetik bestea, ez? Orduan, ez badegu handik ezotzen hori, orokorki ezatia, ni pentsatzen duzu, gauza asko aurreratu eta gauza asko argitzen, ez? Adibidez, gaur goizian, bitok egon geha beste lankide batekin itzegiten, mailutekin, ez? Bueno, damakigu, amazazpi hilea, ez? Orduan, onda, momentu, kasu bat da izan dela, gizon bat, laro urteko gizon batek, bere emaztea, katu du hildu, ez? Bere emaztea zakan laroita bi urte, eta zauzkan, Alzheimer gaitu, ez da? Orduan, zaten zuen, no año da violencia de género, edo no año da bea eutanazia moduko bat egin duenak, ez? Orduan, pesaten dut, askoz gehiago zehaztu behar dugu, ez? Azken finan, gero neurria jartzeko eta baitaren lege asko zehatzago aurrea emateko jaki behar dezu gertatzen den, ez? Ezin da beti bezala, bueno, gu lege bat jartzen dugu gure burua galitzeko edo gure apegia galitzeko eta euskal uste gertatzen den, ez? Eta zen dut, maila hortan askoz gehiago sakundu behar dela, ikusi kaso desberdinak, eta zeurazki, bueno, laguntza desberdina beharko dugu, lege ere desberdina zen beharko da, lege ezaten da kodigo penala aplikatzen duenak, eta hori ez. Horret ezaten dut, ez dugu konformatu behar ezanak, mira, berriz beste kasu bat ez, ziguan aztertu. Eta pixka bat tipologia bat sortu, eta tipologia horren inguruan sortu zenolako laguntza eman, ez zenolako bitarte jarri ez. Kontu erokorrik sortu gabe, ez da? Azkenean ikuste dut hori, ez, leheno ere aipatu dugu, ez, azkenean, egunero, zuk esan dozu moduan, egunero badagoen kasuren bat, eta ja ohitu gea, egunero hartzen dugu egunkarian ikuste eta ja bilatzen dugula, gaur, zein tokatu zaion, nola esateko, eta orduan, gelditzen da, hola, goteo bat izango balitzu ezala, eta, bueno, da azkenean informazio bat oso fragmentatuta, ez? Bai, kontatzen du, bueno, berriak edo kontatzen du iguala apur bat historia, baina horregatik nik esaten dut, bueno, jartzen dien bitartekoak, ez, lehia da, edo, zen ikusten da errealidadean adibidez mitolosan ikusi dut, ez, sortzen dala kasu bat eta zerbait egin behar dezu, ez, nolabait, eta, bueno, barretarako ondo dago, bueno, egiten diren gauzak, ez, protokoloak, eta, bueno, zen hor, nolabait pertsona horri erantzun bat eman behar diozu,
Eta ni hori ondo ikusten dut ez, baina gero ezin dugu galdu perspektiba. Eta pizkate igual etxemik esaten duna, historia hien atzean hor dago komplexatasun bat, eta kokatu behar da bari bere kontestuan, eta jakin behar dugu interpretatzen, eta nik uste gaur egun oraindik hor gaudela ez. Hemendik 10 urtera biltzen baldin bagaraizok berriz, eta gai honen inguruan hitz egiten badugu, aldatuko dira gauza berdin ez egingo dugu? Espero de aldatzea. Ni pensat aldatuko. Igual nahi genuen hainbeste ez, baina aldatuko. Optimista izan behar da. Ni pensatzen dut igual oso pesimista izan gara gaur. Txalde honetan, baina ez. Ni pensatzen dut orokorki optimista izan behar da. Baikorra. 10 urte ez dira asko. Ez dira horren beste egia da. 25 izango dugu bazpa ere. Ez dira asko, baina hombre, nik uste dut hori ez. Behin eta berriz eta beti izan behar da ez. Gauzak aldatu dira, eta aldatu dira asko ez. Baina hori gelitzen da lana, eta segurazki 10 urtetan, beste zifra batzuk izango ditugu, arlo batzuetan gauza mugituko dira, eta ari gea ez, eta legea ere hor daukagu, legeak beti ez du laguntzen, baina ondo dago, eta nintzen berikin nago, baikorrak izan berria bai. 10, 20, 30 dira dakoak ez da? Bai, hori. Jone Miren Hernández eskerrik asko, eta arratsaldeon hurrengo arte. Txemi Paola, gauza bera, eskerrik asko, hurrengo arte. Vale, agur. Azirik ez, beraz, luzeago jarraitzeko. Gurekin harremanetan jartzeko bi helbide. Bata, eusko ikaskuntzakoa, 3 bikoitz, euskogidoiikaskuntza.org, eta bestea helbide elektronikoa gurea, euskoikaskuntza abildua herrigidoiirratia.com. Bagoaz, solasaldia zuen interesa piztu duelakoan. Bestarik ez, gure partez, datorren aste arte, ondo izan.